Maider naiz eta karrozeria tailer bat daukat. Hemen denetarik egiten dut. Bulegoa, paperez estaltzea, piezak muntatzea eta desmuntatzea, behar dena. Behar izan anon, nian. Behin nire koinatuak laguntza behar zuen eta nik lagundu egin nion. Hasieran noiz behin katortzen hasi nintzen, gero sarriago, eta azkenean geratu egin nintzen, eta denbora igaro eta neu egin nintzen negozioaren kargu. Hasi nintzenean batez ere adinekoek eta bereziki gizonek mutilekin hitz egin nahi izaten zuten beti, ez zuten nirekin tratatu nahi. Apurka aldatuz joan zen kontua, gero eta gehiago fidatzen ziren nitaz eta orain zuzenean etortzen dira nigana. Baina oraindik ere esaldi batzuk entzuten ditut emakumea izateagatik. Adibidez, ate bat, sarraila bat edo atzera ispilu bat aldatzen ari naizenean, honako hau esaten didate, zuk ere egiten duzu hori ala. Beraiei ez diete hori galdetzen eta erantzuna bere esateratzen zait noski, hemen denetarik egin behar da. Baina esaten dizuten bitartean, pentsatzen duzu zergatik galdetu behar didazu niri hori. Lankide dudan gizonari beste pieza bat lixatzen edo desmuntatzen ari denari berriz ez diote galdetzen ea hori egiten dakien. Niri baino ez diote galdetzen. Nik ere, haiek bezala, bi esku ditut, eta egunero ikasten dut zerbait, mundu guztiak bezala. Gizartea ez da uste bezain beste aldatu. Lan asko dago egiteko eta lan hori etxean bertan hasten da. Etxean errespetua eta heziketa irakasten ez badizute, gero ez zaila da gauzak aldatzea, hortik hasi behar da. Nik argi daukat, alabari esango diot nahi duen hori egiteko, baina beti errespetuz eta heziketaz. Tailerrean egoteak duen alderik politena da ikustea nola sartzen den autoa, askotan nahiko kaltetua eta nola lanarekin eta dedikazioarekin erabatera aldatuta ateratzen den. Eta bezeroa pozik doanean, zu ere pozik zoaz etxera. Eta astea amaitu ondoren, pentsatzen duzu, ze ondo. Eta biharetzi alabak esaten badit horretan aritu nahi duela, ikusten badut gustatzen zaiola eta gogoa duela lagundu egingo diot. Naiz eta jendeak esan sektore maskulinoa dela. Izan ere gauzak gogoz eta indarrez egiten direnean egin daitezke. Nire ustez, posible da.